Zorionez ez da, hola. Ja kontua aldatu da pixkat. Bai, baina fijatu zuek ea ze agertzen dien iragarkietan, bale? Gai hau nahi nizuen pixka bat adierazi, bale? Maiz prentsa idatzian, maiz irratietan, telebistan, YouTube, buskeltokietan, mezu zehatzan doaz letra txikietan, gezurrak saltzen dira iragarkietan, Batzuk gauzaz bat hartuz besteak berdentza, denak ezkara lagun volantearentzat, bosgarrenak Audiak ez Mercedes bentzak, ez aldaro autorik emakumeentzat, Goitik bera, aldera eta galdera, hori da. Danok aldera eta galdera idatzita? Bai. Ea ba, bigarrengo bertsoan, zein dira? Kezkati, laskarki. Ederrena norrote, galdera? Aitzaki da. Aitzaki. Eta gero dakarki hori bai, bigarrena bai. Markel, hirugarrengo bertsoan zein dira bi oinak? Kaka eta? data. Data oso ondo, bai? Euskararen eguna pozik ospatzera, Elgoibarko plazara gatoza bestera. Euskararen diarekin denok ari gera, hau bizi izanez lotxatuz euskara. Euskararen eguna pozik ospatzera, Elgoibarko plazara gatoza bestera. Euskaraniarekin denok ari gera, hau bizi izanez lotxatuz euskara. Eskinontatik idazten dizu azken aldian bezala, egia da bai sasoi honetan hotza egiten duen
zela, neska gazte bat ezagutu du, 3 aste badirela, esango nuke bere begie, erraz sorgindu nautela, neska gazte bat ezagutu du, 3 aste badirela, esango nuke bere begie, erraz sorgindu nautela. Azken bidai hau ez duzu izan, etxe ondotik iesa, nigandik urrun aurkitu barren, ara itzultzeko ametsa, zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naiz denik ez pentsa, sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erreza, zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naiz denik ez pentsa.